Liburuaren nazioarteko eguna ospatu den egunean, apirilaren 23an, banatu dira laugarren edizioko Bizkaidatz sariak. Elene Etxani Izagirre izan da sariduna euskarazko atalean Uxiaren tesia lanarekin, eta Eba Bidal Alvarez gaztelaniazko atalean La Diosa lanari esker. 10 urtetik gorakoek har zezaketen parte, eta bizkaitarren irudimena eta sormena lantzeko asmoz, kultura sailak urtero plazaratzen duen lehiaketa honen sariak banatu dira ekitaldi hontan. Lehiaketan partartzaileek, Ales Oviedo eta Katixa Agirre idazleek, gaztelaniaz eta euskaraz urren hasiteko narrazioei bukera eman behar zioten. Sari banaketa ekitaldian, Mireño Sune Aristondok parte hartzaileei eskerrak eman dizkie, aurten 57 izan dira, eta sarituak zoriondu ditu. Halaber azpimarratu du, literatur arloan sormena eta zaletasuna bultzatzeko sortu den kultur ekimen honekin, aurten beste urrats bat gehiago eman eta sendotzen dela. Sari ekonomikoaz gain, lanik honenak argitaratu egin dira.